askotan galde dion nere buruai, zenba denbora galtze den bestek esango dutenei beira. Besteek gugandik zer behar dutenei erreparatzen. Zenbat gauza iteitugu beldurrez. Zenbat denbora galtze du zoriontasuna bilatzen. Espektatibak goragi edo beragi jartzen. Egoaren eta intuizioaren arteko borrokan, bidea aurkitu nahian. Mila dikotomiatan galduta. Garena izaten edo besteek nahi duten ari segika. Galduta. Arnaz bila. Baina beti ateako gara beltzunetik. Itzuliko gean etxia zain izango deu. Eta baita besarkatuko gaitun basua ere. Zuek lasai jun, eta aurkituko gara, eta kontakizun hau guztik gure aheri bihurtuko dira.